errealitate bat dago, eta da hemen botere erreala ez dago instituzioetan. Botere erreala dago kapitalean. Eta instituzioek horren menpe eta horren txontxongilo utzak dira, baina hori bultzatu delako, klase politikoak. Ainhoa Etxaidek zorrotz hitz egin digu Donostiako Labeko egoitzan. Krisiaren aurkako dekalogoaz, greba orokorraz, fiskalitateaz, erregulazio espedienteen eraginaz eta batasun sindikalaz aritu da. Egoera politikoaren inguruan ere gainbegirada eskaini digu, Ezker Abertzalearen kontrako polizia operazioa burutu baino egun batzuk lehenago. Bere ustez, baldintzak badaude aldaketa politikorako. Un pobu que trabalea eha esperanza. Greba orokorrak egin dira, ja. Gure kasuan bat, beste Ipar Euskal Herriaren kasuan bila da egin dira. Kontua ez da zenbat greba orokor egingo ditugu, baizik eta greba orokor bakoitzarekin, edo egiten dugu mobilizazio bakoitzarekin, zeintzu aurrera pausu berri eman ditzazkegun eta aurrera pausu horiek emateko ze planteamendu egiten dugu. Beraz, guk greba orokor berririk ez dugu baztertzen. Greba orokorra, esan genuen, bere momentuan mugarri bat zela eta fase berri bat ireki behar zula. Izan ere, greba horrek ekarri du orain gehiengo sindikalaren eskutikan proposamen zehatz bat egotea. Dekalogoa badago apustu orokor batean kokatuta, eta da beste eredu ekonomiko eta sozial bat behar dugu. Horrek politika goitik behera aldatzea eskatzen du. Politikak aldatuko dira langileak eta herritarrak politika horien erabakietan parte hartzen badegu, eta beraz erabaki horiek hartzeko aukera behar dugu lehenik eta behin, ez? Hori guztia ibilbide luze baten ondorioa izango da momentu honetan, osea, egoeraren larritasunari erantzuten dioten urgentziazko neurriak aldarrikatu behar dira eta jarri behar dira mahai gainean. Beraz, guri ezin zaigu eskatu hori, baina gutxiago aldarrikatzea. Guk uste dugu ez dagoela inolako jarrerarik eskubideen berme hori negoziatzeko, eta horregatik ez gara sartzen negoziazio antzuetan. Aurreneko aldarrikapena administrazioak ez dezala, agostu ez den, batokian agostu ez den, erbalbera ere onartu, eta langile jakin dezatela hori horrela dela. Enpresaz enpresa, ondo aztertuta, datu ekonomikoei begiratuz, langileak ere horren aurrean dituen aukera ezberdinak ondo aztertuz, baina kriterio edo printzipio orokor batzuen arabera, eta da, ereak ezin dira erabili enpresarioen mesedetan krisiaz baliatzeko. Ereen legeriak enpresarioak saritzen ditu eta enpresarioak babesten ditu, esan beste langileak, eta helburua ez da ere baten bidez koiuntura honetan sarre egiten dugun erabakitzea, baizik eta enpresetako, osea, enplegua nola babesten dugun hori garrantzia. Eta horre egitea pelea. Gure ustez, iruzurra bere horreta politika fiskala bera da, benetan iruzur bat langileriari dagokionez. Iruzurraren datuak eskuratzea nahiko zaila da, inorrek ez duelako aitortzen zenbateko iruzurra egiten duen. Baina Estatu Espainolean, barne produktu gordinaren 120%-an gora da iruzurra. Eta guk batetik ez dugu ontzat ematen esatea instituzioetan ez dagoela dirua. Instituzioetan dirua egon badago. Kontua da zerren mesedetan jokatzen dugu dirua. Eta guk esaten dugunean krisia iruzur bat dala, langileri egiten zaio da, horretaz hitz egiten ari gara. Hemen arazoa ez da aberastasuna sortzeko gaitasuna galdu egin duela herri honek, edo herri honetan egun batetik bestera aberastasunik gabe gelditu garela jendartearen beharregia aurre egiteko. Eta ez dago behar den dirua enpresariei eta kapitalei bere ekarpen fiskalak ez egitea oparitu zaiolako. Urteak eta urtea daramazkigu esanez aplikatzen diren politika ekonomiko eta sozial guztiak enpresarien eta patronalaren kapital interesen mesedetan daudela. Eta hitz egiten ari gara estrategikoa diran negoziazio kolektiboan, latokietan egin behar den ekintza sindikal ereduaz, Euskal Herriari begira egin behar zaion, sindikalgintza bertzaletikan egin behar zaion eskaintza orokorrean, eztabaida horiek ezin dira esarinkeriaz hartu, eta batez ere eztabaida horiek akordiotara iristeko oinarri argiak daudenean heldu behar dira edo sartu behar gara. Bestelako akordio bat, orokorra, integrala, estrategiko hau eta bestea, gure ustez bide honetatik jarraitzen badugu, osea, gaude pasadan urtean baina gertuago.
Nik uste dut nagusitu behar den eztabaida da, noraino ekarri dugun Euskal Herria, Euskal Herritarrok, Euskal Eragileok egindako borrokari esker, aldaketa politikoari ateak ireki dizkiogu, aldaketa politikoaren fase batean bizi gara, estatuak bere erabakia hartu du, independentismoaren kontrako akordio bat, akordio du paktu bat egitea eta independentismoa indargabetzea ez izateko aukera erreal bat, eta aldaketa politiko hori emango bada, Euskal Herrian, Euskal Eragileon artean, eta aldaketak nahi eta behar ditugun guztion artean, lortzen ditugun adostasun eta lortzen dugun akordioi esker izango dela. Ez nioke Euskal Herriaren egoera konplejoari eta Euskal Herriak eman ditzazken urratsak, negoziazio prozesu bati begira jarriko. Guk ez dugu sinisten akordio handietan. Kokatzen gaituelako herritarrei eta kokatzen gaituelako urratsak eman nahi dituenari begirale. Osea, guztio bagauden, nik ez dakiz noiz, iritsiko den akordio baten zai. Eta guztio bagaude pentsatzen en el gran acuerdo que lo va a solucionar todo, nik uste dut espektatiben gainean pasibidadea likatzen dugula.